egia esanik, hori, emantzatenia baiezkoa proiektu honetan egonean, pixkat irakurri nun zin izango zen ere pertsonaia, eta historia osoa irakurri nuen goitik bera, eta gero, zenbait pautekin emantzidatenekin daola nire pertsonaia osatzen jo naiz, eta nire esperientziakiko ere bai gauza jasotzen jo naiz, pertsonaiai plus bat emateko. Eta gutxi gora bera izan da ni eta zuzendaien artean da osatzen joan geha pixkat nire pertsonaia. Niretzat grabaketa egun bat da... Nire asko gustatzen zain, nahiz da ordu asko izan, ni Zumaian bizinez, baina grabatzen duten egunetan Bilbon geratzen naiz. Eta batzutan luze xamarriten da, bestetan oso arina, baina oso polita izaten da, ze taldekideekin eta harreman oso polita sortu dugu, eta gustua, oso ondo. Egia esan, hemen ezagutu dituten jendeakin beste batzuk ezagunan eska, baina oso harreman polita sortu danon artean, familia giroa sumatzen denik hemen, eta oso gustora, bai. Nire estenek gogokoena izan da, jatetxean, itxaso gonbidatzen dela jatetxea Bazkaita, eta gero azken amokatzen dugu zinpa egiten eta korrika iresi egiten dugu. Eta gehien bat hori izan da nire estenaik gogokoena, baino, dago beste bat bai oso polita iruditzen zaitena itxasotortzanian nerena, barkamen azke, zentroera, eta justo estena hori oso polita iruditzen.